Eraketa bilkura irekita deklaratzen da, eta lehenengo puntuarekin hasiko gara. Hau da, udal korporazioaren eraketarekin. Horrein sinedotzi bakoitzai deituko saio, aldezagoetik idazkaritzen aurkeztu dituzte ondasun eta bare batera esintasun aitorpenak, ez da batera esintasun arazoik ikusi, beraz, egiaztagiri daia jaso demon sinedotzi guztiak, ma sinedotzi izatek bine lako arazoik ez dakate. Bigarrenik, Mirenekane Ilarramendi Andonegi. Hirugarren, Miren Lore, Xiazet zeu hemen, Miren Mekane, Miren Josebe Astigarra Galete, Miren Lore Ilarramendi Beristain, Jon Gambra Ibarzabal, María Elena Cebrián Larrañaga, Jon Andoni Naberan Larrinaga, Peinize Azpiazu Azkarraga, José Antonio Agirre Gómez Corta Uranga, Amaia Rizabala Corta Maizide Dago, Markel Pasto Arizmendi Arrasate ere bai, eta Idoia San Martin ordenamendu juridikoari leial izan da. Jose Angel Izardi Agirre Gómez Corta. Jebe Astigarra Galete. Bire Lore Ilarramendi Beristain. Jon Gambari Bartzaba. Bai, legeren aginduz eta ezin bestean. Mari Elena Zebrian Larrañaga. Bai, legeren aginduz eta ezin bestean. Jon Andoni Naberan Larrinaga. Bai, legeren aginduz. Ainize Azpiazu Azkarraga. Bai, ezin Jose Antonio Agirre Gómez Corta Uranga. Bai, ezin batean. Idoia San Martin Alberdi. Bai, Iego Agirre Arrieta. Bai, itzen. Amaia Arrizabalaga. Bai, itzen batean. Danik Markel Arizmendi zin egite. Zerrenda buskatu eneko, lehenengo zerrenda kidea. Gauta behia. Orduan, papeletan irudazkazue, baina aukeratu beharko deze Jon Andoni Naberan Larrinaga, Jose Angel Izardi Agirre Gómez Cortan, bi hautagai horien aurrean aukeratu beharko deze. Papeletan jarri marka bat eta neu jasotzen dugu. Eta pasako behaz. Jon Andoni Naberan. Jose Angel Izardi. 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 Jon Andoni Naberan. Jose Angel Izardi. Jon
nomina bera. Jon Andoni Naberan. Jon Andoni Naberan. Eta Jon Andoni Naberan. Bai, emaitza ondokoa da. Jose Angel Lizardi 7 boska eta Jon Andoni Naberan 6 boska. Bosketaren emaitza ikusita, alkate izendatua gelditzen da Jose Angel Lizardi Agirren Omezkorta. Izarri Agerkon Ezkortak, zindagi nire kontzientziaren eta ohorearen izenean. Alkate karguak sortuko dizkidan betebeharrak zintzoki betetzeko ditudala. Beteko ditudala. Indarrean dagoen ordenamendu juridikoari leial izan. Alkatea izendatuta eta kargu hartuta, orain bere zea, leku hartuko du, eta nahi izan ezkio, alderdi bakoitzeko, hortari bakoitza zerbait esan edo du, baitza ematea gero, eta bestela bukartutza bat ematen du, hartu zen, lekoa. Jarri bere. Eskartu nahi nioke, ba, inigori azkenean guk asiatikan izan gendu nasmua eurakin gobernu bat osatzeko, izketa aldeixak izan genitxon, ezian azkenean bere gune gendu bezala burutu eta geratu zian, ba, bakutsak askatasun oso bere botua nahi zonai emateko, eman nahi baden bezoan. Ikusten dut, gure aldeko apustu eman deuela, eta gitz esan, ba, badakit baitxe ere, euron azkian ere, ba, ikuspegit ezberdinak egon izaten izun bezala, beste askotan ere, izango zitzuela, eta ba, momentu hau ere, ba, eta gitz, beretzatea igual abez izango zen, baten eta bestin artean aukeratu, beak aukeratu beharra. Orduan, eskertzen diot bene-benetan, inoan alegin edatik kan, bore taldi ere bai, eta preste hongo gala, bestaldetik kan, preste hongo gala bai, talde batekin nahi bestiakin, inolako zalantzai gabe, herri hau aurrera emateko akordioak eta hitz egiteko bihardian momentu guztiak, ba, bidean jartzen dut. Bizkaiko Berdeak bi independenteak udar plataformak, joan den maiatzaren 24a, ospaturiko udarako eskubidean, zinegotzi bat lortu zuen. Denera, 13 zinegotzi osaturiko udarek udalarentzat. EH Bildu eta EAJ taldeek lorturiko 6 zinegotzien aldean. Egoera hau izanik. Eta bi talde nagusien artean eman den berdinketa dela medio, gure udal taldeak oso gero hau jarraitu du bi talde hauen artetik zein emango dio udaletxea lortzeko beharrezko deroan botoa erabakitzeko. Bat, bilera erronda bat aipatu bi alderdiekin beraien gobernu plangintza eta udal kudeaketaren organizazioaren inguruko planteamenturi buruzkoa. Bi, hauteskunde hauetarako aurreko 8 urteetan udaletxean egondako presentziak eskaini digun lanarekin eta eskarmentuarekin gure programa oinarritutako 12 proposamenen egituratuta. Proposamen hauetariko batzuk, batez ere gardentasuna eta partaidetzari buruzkoak, guztiz funtsezkoak behar lukete izan edozein udaletxetan. Hala ere, hauek ere proposamen programa honetan sartzea erabaki dugu, gure ustez, orain arte beharren moduan jorratuak izan ez direla. Daude 12 proposamen, ez ditzu dira horiko 12 proposamenak. Batzuk daude garrantasunari buruzkoak, beste batzuk partaidetzari buruzkoak, herriko mantenuari buruzkoak, errekuperazioari buruzkoak.
plan bereziari, mutriko portu bereko plan bereziari buruzkoan, eta azken bat, amairu garren bat, batzorretan aipatu ginuna, mutrikoko natur eta kultura ondaren babesari buruzkoa. Guzti hauek izan dira planteatuak, bi alderdien artean, beraien, beraiekin. Udal bi indar nagusiekin, bigarren bilera erronda bat. Gure proposamenekiko luketen hurbiltasun maila aztertzeko asmoz. Biek arabiek gure proposameneriko konpromiso erakutsi zuten. Orduan beste proposamen osagarria gehitu genizkien aurrekoei, lehen esan dudana. Natur eta kulturaren kontserbazioari buruzkoa. Laugarrenez, urrengo legealdian udal ordezkaritza lortugun alderdiok izan beharko genukean papereri buruzko eztabaida eta balorazio egin genuen. Azken analisi honen inguruan, Berdeak eta Independenteak taldeak kontuan izan ditu lehenik EAJ 2007-2011 urte artean eta ondoren EH Bildu 2011-2015 urte artean agintean izan ziren bi legealdiak. Bi alderdien gizarte taldeak eta gobernu planak ere kontutan eduki ditugu. Hausnarketa honen bitartez ondorio hauek erdietzi ditugu. Ba? Legealdi honek paktu eta kontzentzuen legealdia izan behar duela. Mutrikorrik hala erabaki dute eta lau urte gehiengo absolutuaren ondotik. Gure herriak duintasunez aurrera egingo badu elkarlanean ekinez aritu beharko dugula. Beste bat, ezberdinen arteko akordioak lortzea benetan helburutzat badugu, Berdeak Independentea taldeak bereak dituen autonomia eta askatasuna mantendu behar dituela, inolako gobernu pakturik sinatu gabe. Gehiengoak duten bi indar hauetariko batekin gobernu paktua sinatzeak berriz ere, zazpi zinegotzi den gehiengo absoluto bat lekartze berriz ere, eta oposizioaren soltura ere. Ez dugu uste hau herriarentzat egokia denik, ez eta herritarrek eskatu bat. Gure ustetan, lan egokio bat egin dezakegu distantzia kidetasunik edozein gobernu patutik baino. Gehiengo isilak eta hauteskundeetara aurkeztu garen lau alderdio bere botoa ez ematea erabaki duten 1400 pertsonek arrazoi gehiago izango dituztela oraindik ere hauteskontziak usteko. Politikak balio bat baduela, beharrezko badela eta emariak ematen dituela azaltzeko gai ez bagara. Eta ondorioek mutrikoak guztien ongizate handiago baten modura adieraziko zaiela. Munduko herririk onenean bizitzearen harrotasun sentimenduarekin batea. Hau ez da inoz lortuko indar guztion aleginik gabe. BMAZI taldea oposizioa arduratsu eta konstruktiboa egin nahi duela. Horretarako duen gogo guzti ipinaz, azken 8 urtetan egin duen modu berean. Azkenik, alkatetzaren inguruko azken erabaki hartzeko orduan, gure esperientzi pertsonala, ideologia afinitateak, adiskidetasuna eta kidetze oro alde batera ditugula azpimarratu nahiko genuke. Modu berezi bat. Era honetan, Mutrikuren onurarako bakar-bakarrek izango den etorkizunerantzako begirada garbia gordeaz. Gure taldeko inorentzat, hau ez da, inoraz ere lan erraza izan. Pasaditugun bihazteak izango dira ez diot inoin. Guztia burutu ondoren, lehenengo momentuan abstentzioaren aukera kontuan izan genuen. Eta haren inguruan gure artean eztabaidak izaneko. Hala ere, bosken behin betiko emaitzek erreparatuz aurrera pauso bat eman beharra zegoela ulertu genuen. Hain zuzen ere, maiatzaren 24an, herritarrek zein egoeratan kokatu dituzten ikusi ondoren. Hortaz, kontaezinak diren eztabaida eta komunikazioaren ondotik, EH Bilduren gehiengo absolutaren legealdiaren ondoren aldaketaren ordua iritsi dela deritzogu. EH Bilduk seriotasuna eta borondatea erakutsi ditu lau urte hauetako gobernu ekimenean. Bere garapen sozioekonomikoa ereduaren inguruan izan ditugun desadostasunak aitortuaz ere, udalean ordezkaritzan izan dugun hiru alderdion saiakera bateran oinarritutako proposatu duten datorren lau urte hauetarako. Halere, alternantzia osasuntzua dela uste dugu.
gehiengo absolutuzko azken lau urte udalean sorrarazten dituen inertziak aztertzeko unea ailegatu dela uste dugu. Gure ustez, pasadiren hauteskundeetan boto gehitze handiena izan duten oposizioko alderdiak jorratuko luke hobekien lan hau. EAJ. Helburu honekin bideratu dugu gure botoa. Inbestidurarako botoa soilik. Ez beste ezer. Inolako gobernu pakturik ez dugu nahi beste gehiengo absolutuan amilduko bai kinateke, geurea. Eta goian azaldutako arrazoiengatik hau ez da mutrikurako nahi duguna. Datorren legealdia alderdi guztian amankomunezko lana eta esfortzuarekin aterako da aurrera. Ez da beste biderik egongo. Gure partetik, zinez, dinotxu egun, legealdi hau alik eta emankorrena izan dadin gure esku dagoen guztiak egingo dugula. Gure herri maitearen probetxo dago. Esteren aurretik, eskerrak emanen nizkiake, alkatetzarako egokia izan intekela sinistu, eta nigan konfiantza guztia jarrizuten. Adorea eta animoa ematen alegindu diren lagunek, eta nola ez baita ere, etxekoei izan duten, hemendik aurrera ere izan beharko duten eramanpen edo pazientzia. Eta eskerrak ematen jarrita, ez inaztu herritarrak, mutrikurako osatu genuen lan taldea, nahiz asmoa aurkeztuta, beraien gandik hauteskunde hauetan jaso dugun horren babes eta bultzada handiagatik. Eskerrak bene benetan guztiek. Hauteskunde ondotik, hor aritu gara alderdin arteko harremanak izaten mutrikurako udal gobernua osatzeko. Egina guztia egin ditugu gobernu egonkor bat osatzeko asmotan. Ezin izan da horrean. Horren aurrean, gutxingo gobernua gaitatzeko gertu gaude. Ez dut arazorik behar diren alegin guztiak egiteko beste taldeekin garrantzizko gaietan akordioetara iritz gaitezen. Etengabekoa izango den lana, erantzunkizunez bezala, ilusioz hartzen dugun erronka berria da. Hitz egin behar dugula eskatu digut herritarrek eta ala egin dugu. Ez dut etxeko lortze bide horretan, jakin badakidalarik horretan denok irabaziko dugula. Baina, alkate izateko aurkeztu den hau nor duzue? Ba, familia langile eta bertzale batean jaiotako seme zaharrenak eta lanbide ikasketak burutu ostean beste mutrikuak asko eta asko ez dela gazteri lanera erritik kanpora joan bertzen zuena. Atzera begira jarri eta lehenengo egunaz ondo baino hobeto gogoratu arren jabeten zagaia da dagoeneko 35 urte eman dituzula etengabe aurrera eta atzera ia guztiak abaino aldera etorkizunari bila. Ena izala ere kexu, ez horixe. Egi izan, ez dakit nondik datorkidan, baina gaztetandik izan dut liburuen ganako eta hauek eskutatzen zuten misterioen ganako erakarren berezia. Beste horren beste musikaren erdik ere. Izan behar dut, mutzikoko bandak erritzak askoren artean bezala beste jarraitzea dizintzuaten baduela. Eta zer esan Euskararen munduaz. Betidanik, Euskaldun izanagatik, 15-16 urte nituela, sortu berria zen prentzan, egin eta deian garaietan, tarteka euskarazko albiste laburrak garatzen hasi ziren. Hasi irakurri nahian eta zehar ise, erdia ulertu ezin, euskaran ezi garaia nintzela jabetu nintzen. Erronka jarri nion ere buruari, euskaldun oso izango nintzela eta ara, baita lortu ere. Nire mundua euskaraz izatean nahi nuen eta neurri handi batean lortu dudala zantzare. Zaletasun bitxi xamarra ere baduki. Herriko historian arakatzea, ondoren kalakutxein beron eskura jartzeko. Zenbat aldiz ez ote didate esan ingurukoek,
zertan xagutzen duzu horren beste demora, ia inorko inortxok jaramonik egiten ez dion herriko kontuak ikertu dirazteare. Uste dut, barrenean, mutrikuarrei xumea izan nahi duen ekarpen bat, eskaini nahi izateagatik bestetik ez dira. Dena den, azken aldean, lan hau lozorroan geratuko bada ere, hitz eman dio neoliburuari, aldudanean jarraipena eman egin dutela. Zer gauza erragorik, utzaren truke egiten duzun lana, betirako zure errekidentzak ustea gara. Bitxikeria munduan izango dizue, Lizarri Tarrok, 18. mendearen hasieran Mutriko hartu bilera, oraindik nondik etorri zen jakiten izan ez dudan argin maisua zen Martin izeneko gizon baten bitxartez. Arrezkero, hemen garagu beti, aldez edo moldez Mutrikun bizitzen. Baloreak. Gaur egun, sarri gutxietxiak izaten diren gizabaloreak funtsezkoak izan dira betidanik niretzat, esango dizuet hori ere izan dudala lan ere mua inbat urtetan gazteen artean. Zer gizak izango ginateke gizabaloretan oinartu ez bakina? Baloreak dira zalantzari gabe, nire bizitzako ardu guztiak, familia, lana, egitza, bidatzen duten giza oinarriak. Giza harremanak lantzea eta pertsona bere horretan ondo hartzea litzateke niretzat gizarteari oroak eta Mutrikuri zehazki egin diezaiokegun ekarpenik behinena, ederrena. Urteetan aritu naizen herrigintzako arlo ezberdinetan elkarlanean onen ematea izan da betidanik nire jokamodea. Langintza berri horretan ordea, beti zaila den talderanak idatzea izango den hemendik aurrera nire eginkizun berria. Eta pazientzia eskatzeaz batera, arduratsu eta Mutrikuak guzti guztion unginaiari begiratuz, jokatuko dudala ziurtatzen dizuet. Udal kontutera itzuliz, esan beharra dago, maiatzaren 24ak emandako emaitzek, orain arte izan dugunarekin alderatuta, egoera berri bat eskaini digutela. Herritarrek, zerbait eskatzeko da, nagusitasun osoa inori eman gabe, akordioaren bila lan egin ezagura eskatu dute. Alegin horretan saiatu beharko dugu, aberatsa izan daitekeen urrengo laurdena. Denok ikasi beharko dugu, ilegalizazioen eta bizi izandako borrokeria gaiak iraganak dira. Ia oraintsu arte, desberdin artean zubiak eraikitze lana bide markartsua bazen, garai berrien laguntzaz ez baino gabe, zelaiago bihurtuko zaigu lagintza. Elkarbizitzan sakondu berrean gara. Ondo dago herriarentzat proiektu garrantzitsuak aztertu eta gauzatu nahi izatea. Baina elkarbizitza egokiri gabe, oinarri finkori gabeko lurrean etxea eraikitzea bezala litzateke. Herritarren handik orain arte baino hurbilago egotea da eskuartean izan behar dugun beste ariketa garrantzitsu bat. Komunikazio bide berriak eraiki behar ditugu herritarrak, udala, naiz bertan erabakitzen direnak bere sentitzen. Urruntasunak axolagarria dakar. Erronka garrantzitsua da, inondik ere, dagozkigun gaietan herritaren iritziak dekarpena jaso eta bideratzen joateko alegin egin eta horretan sakontzen joatea. Eta zalantzarik ez izan, egingo dugula. Itza